Amasa Bilabonan ere aldaketa izango da udal gobernuan. EAJko Iban Agirre izango baita alkatea datozen 4 urteotan. 1287 bozka jaso dituzte jeltzaleek, 1129 EH Bilduk, PSek 201, 11 boto zuri eta 58 nulo izan dira. Hau horrela, 6 zinegotzi izango ditu EAJak. Nora urbiztu buru duen EH Bilduk beste 6 eta bakarra Alderdi Sozialistak. Oso harro gaude, ezta? Jendea gugan konfiantza eta doblea, egia esan indar asko ematen digu bideo hontatik segitzeko. Nik uste gehien bat basuran asuntoa izan dela markatu duna. Inposaketa, Bilduk egin duen inposaketa faktura pasa du, latza, eta inposaketa gehien bat. Naiz eta nola erreziklatu, nola egindan. Orain guk alderdi bozkatuena izan gera, galdetuko diogu herriari, eta beak erabakitzen duna aurrea. Denakin hitz egin eta akordiotara iritsi denon artean. Azkenian erabakia denon artean erabakitzeko. Orduan, emaitza hauek oso ona dira hortarako. 6-6 bat, inorrek ez dauka, gehiengoa eta primeran. Oso pozik gaude. Izan da olatu talka hainbeste aipatu duguna, herrialde askotan izan dugu. Zein izango da lehenengo neurriak alkatetza hartzen duzutenean? Basuran asunta. Hor, norak esatezun, dalek eta fuego hain izela horrekin, baino egitan pentsatzen dugu herritarrentzako ez dala modua, eta aldeun azkarrena hori kentzea da.